62 koronavirus kasu berri atzeman dituzte Nafarroan azken egunean. 107 lagun daude ospitalean, horietatik 20 zainketa bereziko unitatean. Nafarroko gobernuko presidenteak azpimarratu duenez, koronavirusak arrisku handia izatetik arrisku ertaina izatera igaro zen atzo foru erkidegoan, hala ere arintze zurraren aldeko apostua agertu du. Peñak eta elkarte gastronomikoak irekitzeko baimena izanen da Nafarroan hortziraletik aurrera. Arrosabia, Azpilagaina eta Iturramako bizilagunek Zaragoza etorbidean merkatalgune berri bat egitearen aurkako kanpaina iragarri dute. Justiziako gizarte zerbitzuaren memoriaren arabera, konfinamentuaren urtean gora egin zuten adingabei egindako abusuen eta genero indarkeriako delituen salaketek. Ollo kontseilariak adierazi du motibazio politikoko ekintzen ondoriozko biktimei buruzko foru legearen aurkako errekursoa ezesten duen konstituzionalaren epaiak aukera emango duela egia, justizia eta erreparaziorako eskubideen tan aurrera egiteko. Herritarrek parte hartu ahal izango dute Baluartetik Nafarroaren eguna Fiturren ospatzeko ekitaldian. Iruñak aurtengo eskaintza turistikoak aurkeztuko ditu Fiturren, hala nola Doneiako bidearen interpretazio zentroa eta Harresietako ihes jokoa teknologikoak, irisgarritasunak eta faktore esperimentalak bat eginen duten pandemiaren testu inguruan turismo segurori egokitutako proposamenetan. Iruñako udalak 120.000 eurora arte hirukoiztu ditu aurrei eta gaztei zuzendutako aisialdiko proiektuetarako irabazi asmorik gabeko entitateentzako laguntzak. Ollo kontseilariak Gerardo Lizarraga 1936an errebesteratutako artista nafarraren semea hartu du. Ostegunean maiatzako 20an dokumentala Omoamak Barañaingo udaletxean arratsaldeko 5:30. Ostiralean maiatzak 21an irakurle taldea kontu pribatu bat Bepe Fenoglioren liburuaz solastuko dira Katakraken arratsaldeko 7:00. Eta COVID kasu positibo berri atzeman zituzten atzo Osasun Departamentuaren behin-behineko datuen arabera. Egunetik egunera hobera egiten ari dira datuak, atzo baino 8 positibo gutxiago dira eta duela aste bate baino 25 gutxiago. Osasun eremuka tuteran atzeman dituzte azken egunean positibo gehien 6 kasurekin, atzetik zerrendan Iruña ageri da 10 kasurekin. Burlatan, Sarrigurenen, Zintruenigon eta Mainerun berriz Iruna atzeman dituzte. Bestetik aipatu ere asteburuan 226 ikasle sartu direla konfinamenduan, hoiekin 718 ikasle daude beraien etxetan bakartuta. Guztien artean 1,16. Bizikidetza talde egonkorrei dagokionez 29 ikasgeletako kideak daude bakartuta. Azken orduotan konfinamentuan sartu dira Burlatako Ermita Berri ikastetxeko lehen hezkuntzako lehenbiziko mailako 15 ikasle, Iruñako San Zernin ikastetxeko lehen hezkuntzako 5 urteko 20 ikasle, Larraintzarreko ikastetxeko bigarren mailako 13, Iruñako Kardenal Ilundain ikastetxeko mailako 22 ikasle Leitz. Osasun Departamentuak txertaketa estrategiarekin segitzen du, alde batetik 50 eta 59 urte bitartekoen taldearen hasierako immunizazioan aurrera eginez. Batez ere 55 eta 59 urte bitartekoen taldean, eta bestetik 60 urtetik gorako adin taldetan txertaketa itxiz. Batez ere adin tarte horietako kidei dosiak jartzen amaitzari dagokionez. Pasaden astearen bukaeran ordura arte jasotako txertoen 89,6 eman ditu Osasun Departamentuak eta gaur 23.400 dosi berri jaso ditu.
Ostalaritza eta establezimenduek gaurtik aintzinera irekitzen dituzte barrualdeak. Neurriak malgutzeko lehen fase honetan, ostalaritza eta jatetxetako barnealdeak gaueko 10 arte ireki ahal izango dira eta bezeroen datuak hartu beharko dituzte afari eta bazkari zerbitzuetan. Agerraldirik gertatuz gero trazabilitatea bermatzeko. Barrualdeak zabaltzeko 2 aukera mota daude. Lehena, taberna, kafetegi eta jatetxen barruak konsumitzea ustea 30% edukierarekin eta mahaien artean 2 metroko distantzia bermatuz. Konsumoa mahaian eserita egingo da beti, bezeroek beren konsumizio eskatu eta jasotzeko bakarrik erabili ahal izango dituzte barrak eta ezingo dira 4 pertsonako taldeak gainditu horietako bakoitzeko. Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak dekalogo bat prestatu du koronabirusaren pandemiak haurtzaroan duen eragina murrizteko eta ongizate emozional, fisiko eta soziala sustatzeko gakoekin. Haurtzaroa zainduz, beti eta are gehiago pandemian izeneko lan honek adingabei entzutearen denbora eskaintzearen, emozioak ezagutu eta onartzearen eta arlo guztietan, koronabirusaren prebentzioan hezitzearen alde egiten du besteak beste. Guraso elkartea profesionalak eta Nafarroko Gobernuko 4 departamentuk lagundu dute familien eguna dela eta aurkeztutako proiektu honetan. Antolatzaileen erranetan 2500 lagun inguru elkartu dira Elizondon aroztegia makroproiektua geldiarazteko. Arozta herri ekimenak deitutako manifestazioa oihartzuna eduki du eta Euskal Herri osotik hurbildu da jende handiz, inoiz baztanen egin den protesta handiena. Elizondoko herriko plazatik Santiago kalean zehar, Lekarozko bidegurutzetik Arrazkazan auzora bideratu da manifestazioa eta handik Lekaroz herria zeharkatu eta herriko belagai batean irakurri da komunikatua. Bertan esaldi aipagarriak erran dira. Lozorroan ginela uste zuten, baina ez ginen lo. Eta loratu gara, landarea bezala, azitiko zie diote gure zaharrek eta halaxe da. Belaunaldiz belaunaldi ereindako haziaiei esker loratu da gaurko manifestazioa. Mugimendu guzi honen frutua izan dadila aroztegia gelditzea. Aroztegiko proiektuaren kontrako mugimendua herrien etorkizunaren aldeko borroka dugu. Argi ikusten dugu herri bat, hizkuntza bat, komunitate bat erasotzen dutelarik herri osoa erasotzen dutela. Berdin du Amazonia, Kanadan, Kolonbian, Palestinan, Donibane Loitzunen edo Lekarozen. 11 erasoren aintzinean 11 koloretako erantzunak. Sinistarazi nahi digute etxeen beharra dugula, non eta baztanen, 860 etxe bizitza huts eta 520 etxe bizitza bigarren etxe bizitza daudelarik. Sinistarazi nahi digute lana ekarriko dutela mendez mende jasangarria izan den eta jatera eman digun lurra zementuz bete nahi duten bitartean. Sinistarazi nahi digute horrelako proiektuen kontra ez dagoela deus egiterik, borrokak ez duela merezi. Ongi dakigu hori gezurra dela. Baztandik hasita irabazitako borroka andana baditugu hondarraldi honetan. Munoako harrobia, Pikotako harrobia, Erdizeko meategia, Kisuako urbanizazioa. Atzendu gabe Euskal Herria dela Europa mailan eremu ez nuklear bakarrenetakoa, Lemoizko borrokari esker. Herritarren interesak defenditzen ez dituen bitartean, Nafarroko Gobernuak herria izanen du aurrez aurre. Pesisa gelditzea erabaki politiko bat da baztanen, Nafarroan, Euskal Herrian eta munduan agortu den eredu baten babesle bilakatzen dira isiltzen direnak.
Guraso bakarreko 2069 familiak eskubide sozialetako departamentuaren akreditazioa dute dagoeneko, eta horrek zerga onurak, ikasketa bekak, lana eta familia bateragarri egiteko laguntzak, etxe bizitzaren alokairua ordaintzeko laguntzak edo aparteko gastuak jasotzen dituzte. 2019ko foru legea onartu ondoren, familia unitate horiek egiaztatzeari esker zerga onurak ikasketa laguntzak jasotzen dituzte. Nafarroko odol eta ehun bankuak dei egin die herritarrei dohaintzak egiteko, erreserbak uda baino lehen handitu ahal izateko. Ospitaletako eskaerak gora egin baitu. Oraingo honetan, ARH positibo eta ORH positibo taldetako emailei dei berexia egin zaie odola ematera joan daitezen. Aurretik hitzordu eskatuz. Nafarroako gobernuak 14.200.000 euro eman dizkiet ostalaritzari eta turismori koronabirusaren pandemiak sektore horietan dituen ondorioak arintzeko onartu den azken laguntza deialdiaren bidez. Eta horiek ere zuzeneko laguntzen sorta berriaren onuradunak izango dira. Izan ere, 78 milioi euro bideratuko dira autonomoen eta enpresen kaudimena erraisteko. Orain arte Nafarroko gobernuaren bigarren deialdian 2.529 enpresa izan dira onuradunak.
Nafarroko Gobernuak eta 6 elkarteak Serfan programa arautuko duen hitzarmena sinatu dute pasaden ostiralean adingabeak berriz elkartzeko prozesuan dauden familia migratzaileei laguntzeko. Migrazio politiketako zuzendari nagusiaren programa hori 6 elkarteak kudeatuko du eta gehienez 90.000 euroko diru laguntza izango du 2021ean. Nafarroko aldizkari ofizialak ostiral honetan argitaratu du Suspertu zure bizikleta, bizikleta konpondu eta mantentzeko laguntzen programaren 2. edizioaren oinarri arautzaileak onartzen dituen ebazpena. 2020-2023 Nafarroa Suspertu planaren ekimena da eta aurrekontu ekitaldi hontarako 100.000 euro ditu, lehen ekitaldiko aurrekontua bikoiztuz. Maiatz 8 arte Suspertu zure bizikleta programan sartzea eskatu ahal izango dute eta herritarrek ekainetik aintzinera. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilaria buru izan da memoriaren Nafarroko Institutuak 1936ko kolpe militarraren errepresio frankistaren 2 biktimaren gorpuzkiak beren senidei itzuli dizkien ekitaldian. Agustin Joaquin Arroyo eta Tomas Salinas dira Iruñekoak eta 2019an etxalatzen egindako hobitik ateratzean berreskuratu zituzten eta Iruñeko udalak antolatzen duen kantu eta hitza euskarazko formatu txikiko kontzertu zikloak kokapen berria estrenatuko du aurten. Maiatzaren 20tik ekainaren 24 programatutako 6 kontzertuak Oko Andre Mariaren plazan izanen dira atari zabalean, baina euria eginen balu, erraldoien txokoan eginen lirateke aurreko urtetan bezala. Iker Lauroba, beste urtaroak, Maria Rivero, Tribu Banda, Eneritz Furia, Petxi, Abia eta Ibilbedi izanen dira taula gainean ediziontan. Musika estilo eta proposamen ezberdinetan barna ibiliz. Kontzertuak arratsaldeko 7:30 hasiko dira eta sarrera libre izanen da. Leku guztiak bete arte, aurrez izena eman beharrik gabe. Ostegunean, maiatzaren 20an, Iker